Mila, mila esker, egun on, guztioi. Gaur goizean... Gure Jamaikako ikastetxeen komunitateak jasangarritasunarekin lotuta egiten duen lana hitz egingo dut hemen zuekin. Jamaikako komunitate ikastetxeen kontseilua Hezkuntza Ministerioaren eta Gazteria Ministerioaren mende dago. Gure ardurapean daude 10 erakunde. Community colleges, college direlakoak eta disiplina anitzeko zentroak. Txikiak gara, baina indartsuak aldi berean. Gutxi gora bera, 22 egoitza ditugu gure uartean, eta hori oso garrantzitsua da. CCCJ, gure kontseiluak, gainbegiratu eta koordinatu egiten du 10 erakunde hoien lana. Hain zuzen ere, edo zehazkiago, ikasketa planak garatzen ditugu, ikusk gainbegiratzen ditugu, azterketak ere estandarizatzen ditugu, eta alaber, evaluazioa eta zertifikazioa. 28 urteko esperientzia dugu, txikiak gara, baina gauza asko egiten ditugu. Gure ikasketa planaz hitz egiten dugunean, adibidez, 2020 urtean pentsatu genuen nekazaritza erakargarriago egin behar genuela, eta horregatik garatu genuen ikasketa plan bat agroprozesamendua eta nekazaritza kudeak eta bilduko zuen ikasketa plan bat. Nekazaritza oso garrantzitsua da gure uartean, baina ez da nahikoa uarte osoa elikatzeko. Askotan, nekazaritzako produktuak importatu egin behar ditugu. Hala ere, gure kontseiluan bai saiatzen gara bermatzen nekazaritzako praktikat adimendunak direla, ba, gu hornitzeko, uartea hornitzeko. Garapen jasangarriko helburu ez hitz egiten ari garela, bermatu nahi dugu goi mailako eziketa irisgarria edo eskuragarria izango dela guztientzat. Gure kontseiluan eta gure erakundeetan lortu nahi dugu hezkuntzarako eskuragarritasun hezkuntza sartzeko aukera askoz ere errazagoa izatea emakumeentzat. Hor mapari erreparatzen badiozue ikusiko duzu estrategikoki kokatuta gaudela eremu bakoitzean. Eta Trelawney da, iparraldean, hor ez gaude. Zergatik, ba, beste provintzia batzu daudelako gu parrokia edo elizbarruti deitzen diegu. Horrela, murrizten ditugu edo saiatzen gara elizbarruti desberdinen arteko migrazioak saiesten edo provintzia desberdinen arteko edo unibertsitate desberdinen arteko migrazioak saiesten. Leku guztietan egon nahi dugu eta migrazio horiek saiestu nahi ditugu. Eta horregatik da baita ere oso garrantzitsua ikasleek alojamendua erraz edo merke lortu alizatea eta kalitateko hezkuntza lortu alizatea beste provintzia batzuetara joateko beharrik gabe. Jamaikan hezkuntzak diru laguntza ditu, gobernuaren diru laguntza ditu. Hala ere, ikasleek zati bat ordaindu behar izaten dute. Gure kontseiluak esan bezala hezkuntza plana koordinatzen du, baita ere jarduerak ere. Eta saiatzen gara bermatzen ikasleek hezkuntza eskuratzeko aukera izango dutela eta arrazoizko prezio batean gainera. Gure programa eskaintza malgua izaten saiatzen gara. Normalean aurrez aurrekoak izaten dira, baina badaude beste modalitate batzuk ere. Denbora osokoak, denbora partzialeko ikasleak ditugu, asteburuetan ere eskaintzen dugu hezkuntza, eta batzuetan oso goizean goiz. Koronavirusa iritsi zenean, hainbat aldaketa egin behar izan genituen. Birtualki lan egiten, adibidez.
Eta eskolak hasi ginen ematen virtualki, horregatik aurrera pauso bat eman genuen. Eta hezkuntza hori bermatzeko, mundu guztiak heziketarako aukera izango zuela bermatzeko, online hezkuntza heziketa eskaintzen hasi ginen. Beraz, bi aukera zeuden, aurrez aurreko klaseetara joatea edo online virtualetara. Gure helburu, azken helburua da goi mailako hezkuntza irisgarria eskuragarria izatea guztientzat. Gure programak gaitasunetan daude oinarrituta, bere biziko garrantzia du guretzat, dute guretzat gaitasunek eta horiek daude gure hezkuntzaren erdigunean. Gure ikasleek aukera dute programa guztietan industriarekin elkarra eraginean egoteko. Astean 240 orduz. Genero berdintasuna ere biziki garrantzitsua da guretzat. Aurten emakumeak erakartzen hasi gara. Adibidez, teknologia berrien arloan, gero eta aurrerago harago goaz, badaukagu Girlboss izena dun emakumeak alduntzeko programa bat. Teknologiak eta informazioan ere parte har dezaten. Horretaz gain, emakumeak hezkuntza eskuratzeko aukerak hobetu nahi ditugu gure programa guztietan edo hezkuntza planean beti saiatzen gara. Ba, hori teknologiakikoak izan daitezen, eta lehen ala zen, gizonak erakartzeko, baina neskak ere erakarri nahi ditugu orain. 17. helburura joaten gara, partenariotzetaz, hitz egiten dugu baditugu, lotura Kanadako edo beste leku batzuetako kideekin hemen gaude, baita ere kide gehiago lortu nahi ditugulako duela zenbait aste gure kideetako batek, idazkaritzako kideetako batek, Kanadako gobernuaren beka bat jaso zuen, denbora tarte labur batez mikrokredentzialen arloan lan egiteko. Eskerrik asko zuen arretagatik.